Poetak maiatzerako amets bat izan nuen. Lauazetari omenaldi bat egingo geniola. Pako Izagirrerekin hitz egin eta momentuan Xabier Galarraga, Jon Kortabarria, Jose Ramon Arbe, Bernardo Atxaga, Zurine Iarritu, Uri Bikandi eta Bitzor Agirre amets berdinean geunden. Eta zuei eskerrak eman ere bai hemen egoteagatik, eta nola ez gure ametsari, Antzon Balberderi, hemen daukago. Lehenbiziko gauza, nitaz hitz egitea itxusi xamarra da, baina Unamunok behin esan zuen bezala, nik esango dut, es lo que más cerca me pilla. Eta, bueno, hori izan da, hasiko naiz. Mila esker, etorriz diraten guzti hori, eta ja txukun ateratzen den asunto. Eskatu nien nire bizkaitar lagun batzueri, juntzitezela kasete batekin, edo laukize, edo mugiako inguru aitara, eta grabatu zezatela, batean bateri erakurrarazi, eta grabatu zezatela. Eta horrekin, ni, ja, bueno, jakin nuen, nola esan gauzak berriza, eta horrelako gauzak, en principio, neko komplikatuak. Bueno, eta besterik ez hasiko naiz, azken oiuakin. Gazte argi borri
luzatu beriz, eutxizamentzat ikurri honeba, askatasun atxan, etiko bilzagiz. Atxemako zaite, He